Elkarkidetza da Hortzaroko bizikidetza proiektu barrenin 5. mailako landu dugun alorra. Horren barrenin kokatzen dugu ere martxun Altsasura indako txangoa. 200 ikasle gehi elkartu ginen euskarazko esamoldik praktikatzeko. Eman aurra! Hoi makina! Ez eman kakari! Kendu paretik! Ez dut pitorik ulertu! Hoi txerritokia! Ikastolatako 200 ikasle jolasean aritu dira euskarazko esamoldeak erabiliz, gaztelaniazkoak edota frantsesak alboratuz. Jolasean eta aldi berean ikasten izan dira 5 ikastolatako lehen hezkuntzako 5. mailako haur hauek. Gaztelerazko edo frantseseko esamoldeak baztertu dituzte euskarazkoen mesedetan. Sakurraren putza. Segurazki erikala imeno askok, vamos, esango genuen pasatzen barren. Bigarren ikasturtea du eta 3. osatuko dute ikerketa Euskaltzaindiak, Mondragon Unibertsitateak eta Euskal Herriko ikastolen elkarteak. Etorkizun batean ikastola guztietara zabaldu, egonkortu eta euskara formal horrek lekua duen bezala, informalari ere bere lekutxo egin. Euskaraz ikasi, jolastu, haserretu, gozatu, abestu, euskaraz bizi.